Zaldibia, 1646ko garagarrila. Ezkondu gabe seme-alabak izan zituzten 10 emakumeren aurkako auzia izan zen. Ahaztutako gertaera honen berri Mikel Urteaga ikertzaileak eman zuen 2022an. Ondoren, Alaitz Sarasola bertsolariak 2024ko senyore egunerako Zaldibiko auzi honi bertsoak jarri zizkion. Eta aurten hitzetik hortzerak bertso sorta horiek grabatu ditu Ainhoa Sarasua, Einautagirre eta Manex Pagolarekin. Horregatik, gaurkoan Mikel Urteaga eta Alaitz Sarasola elkarrizketatuko ditugu, 1646an Zaldibin gertatu zenari buruz hitz egiteko. Bertsorik ere ez da faltako, Bizkaian eta Nafarroan txapelketan murgildurik daude, eta Abadiño eta Agoizko finalerdietako saioak entzungo ditugu. Hauxe da 1646ko Zaldibiko hitzetik hortzera. Atxalde ondenei, holtzara gatoz sei, gure itztal lelo, lero leri lelo, azaro ondarra, dago hurbil xamarra, han finala hundia, ta gaur ataria, jo dezagun kunkun, ta kantatu txukun, ea baden aukera, sartzeko barnera, ea baden aukera, sartzeko barnera. 1646ko ekainean Zaldibiako 10 emakume epaituak izan ziren. Herriko alkateak akusatu zituen, garaiko jendartearen arabera desegoki bekatuan eta eskandaluzko egoeran bizitzea zen haien delitua. 2022an topatu zuen Mikel Urteagak 1646ko Zaldibiako kasuaren dokumentua, Ordiziako udal artxiboan. 2024an Alaitz Sarasolak kasuari buruzko bertso sorta egin zuen, eta hitzetik hortzeran grabatu egin ditugu. Horregatik, elkartu gara Mikel eta Alaitzekin Zaldibian, 1646an gertatua, ahazturan ez dadin geratu. Mikel, Alaitz, gaur 1646ko Zaldibiri buruz, arituko gara, nolako herria irudikatu behar dugu? Justo 30 urte lehenago, hiribildu titulua erosi zon, eta horrek esan nahi du, Villafranca edo Ordizitik bereiztu zala. Une hortan, guain bezalaxe, herri txiki bat zan, kaskoa eta saturdi bereizten ziren, nabarmentzen ziren, eta baserri mordo batek inguratzen zituen bi hauek, eta herritarrak nekazaritzatik eta abeltzaintzatik bizi ziren. Lekukotza bat baino gehiotan agertzen da ardatzen lana egiten zuela. Eta ardatzen lana egitek esan nahi do linue lantzen zuela. Eta garai hartan itxura danez, Hego Euskal Herrin behintzat, linun produkzioa oso garrantzitsua izan zen, esportatuta egiten zuen. Eta askotan izan zen, baliabide gutxi zazkean emakumeek lan hortan jartzezien. Eta ez da kasualidadea, ezkongabek eta ume txikik nola aurreatea etzakin jende hoi lan hortan aitzea. Herri txikitan beti gertatzen dira gauzak, zuek harritzen zarete herri txikiek duten mugimenduarekin? Zaldibi bada adibide bat, zeresana emandon jende asko izan do, 20. mendeen gizon emakume asko ezagutzen ditugu Zaldibin zeresana emanduenak, mende batzuk atzea egiten badeu, Iztueta, Lardizabal, hor dauzkeu, eta gero zorionez ofiziozko autoei esker atzeago jun nahi badegu, 17 eta 18. menden ere, badare Zaldibiko gertaera batzuk erakusten diguena ordun ere bizitza bazeola hemen. Eta garai hartako emakumeek jakingo balute gaur, beraiei buruz arituko garela, ze pentsatuko lukete? Nik ez dut uste pentsatuko zuen Nikolakoik, ze garai hartako emakumeek bizi ziren gizonan itzalen, gizonan menden, gizonan esaneta, eta pentsa behaien izena azaleratze baldin mazan olako zerbaitetako izan zan ordune, behaiek errudun jotzeko biktima zien momentu baten. Auton esaten do irakurtzen eta idazten ez egitela, ordune ez zuen pentsatu egingo 200 urte ondoren gu dokumentu horiek ikusten, haituko ginenik, eta ikusten, Alaitzek esan du bezala, beste begirada batekin, ez? Horiek irakurri, testigantza horiek irakurri, eta mine sentitzen dugu, amorrue sentitzen dugu, eta ez dakit.
poztuko liake, hori jakinda, iruditzen zait. Eneko eta Saioa anai arreba nerabeak zarete. Zuen gurasoek sexuari buruzko elkarrizketa izan berri dute zuekin. Esan dituzte 3-4 gauza, genekizkienak lehendik, gozatu egin behar delata, errespetua lehenik. Baina gauza bat aitortu behar dizut Saioa hemen nik. Beraiek txortan imaginatu eta lotxa ematen di. Aitak guztia txantxatonuan, errekamaran bala, ta zu larrutan imaginatzen, zertan zabiltza aibala. 16 urte aspaldi jonun, ezote dugu normala, ordea irri egin diegu, ez pageneki bezala. Banik oraindik ez dut probatu, ez nik dakidala behintzat, baina zuk nola beti izan duzun atrebentzia legetzat. Aspaldi egin zenuela ta irri bi Espainen ertzak, aholkuren bat baldaukazu, zure anaiatxoarentzat. Mutilarekin lastan ta xirri, uneren bat galakoa, nera bezaro honetan, baita horren modakoa, aholkutxo bat nahiko zenuke, anaia zure gakoa, egin ezazu aitak ta amak, diotenan kontrakoa. Aizuta hori egiteak aldauka emaitza ziurra, zu beti horren ausarta eta ni beti horren zurra. Gatazka batek ez dit argitzen uzten galdera ikurra, batetik daukat probatu naia, eta bestetik beldurra. Bro esaten duzuta PlayStation parean zenbat garrasi, orain sensible zatoz eneko, sinesten kosta zait kasi, balasai egon eta gorputza
izan dadila estasi, hemen formula simplea baita, gozatuta gozarazi. Agoizko finalerdia irabazita, Eneko Lazkoz da Nafarroako bertsolari txapelketako lehen finalista. Lazkozek 508 kakotx 5 puntu eskuratu zituen, eta modu horretan zuzenean sailkatu da azaroaren 29an Nafarroarenan egingo den finalera. Gainontzeko bertsolariek Leitzako eta Tafallako puntuazioen zain egon beharko dute. Aitor eta Maite lapurrek sarie. Orain arte gauza txikiak ostu izan dozu ez. Aitor, Maitek Lubrekoa entzun da benean, guen jaimen sartzeko proposamena egin dutu. San Blasetan karterak ostuten alaitu, toin haundiaren bila nahi dozu jarraitu. Ez da ondo urtengo ta mesedez aitu, kanpoko txakurrape harrapauko gaitu. Kanpoko txakurrape harrapauko gaitu. Batxakurrari sartu, patata ahora, atetik sartu eta eskilleran gora. Lubren ja egin dut eta bikainki froga, bigarren aldian ere ondo irtengo da. Bigarren aldian ere ondo irtengo da. Hasieran egiten jatozo arraro, baina berotu nazta, goazen akabo. Gu eskara bi frantzez baino gitxiago, baina zure buruan planik baldago. Baina zure buruan planik baldago. Nik peluka erosi dut denda hortan jada, eta txaketa beltz bat enormea ara. Sartuta dena hartuta gero atara, ta girien taldean kamuflauko gara. Ta girien taldean kamuflauko gara. Fritur batean beraz, biok parez pare, plana ez da urtengo gaurko hontan grabe. Zeba eskara egingo bi kuadroren jabe, eurek biosfera bat ostuko badabe. Eurek biosfera bat ostuko badabe. Morala batzuentzat omen da itxusi, baina Aitor egin daigun zeda horren gutxi. Ta gero kuadro hoiek kaletan luzi, nahi dutena egiten ezin diegu utzi. Nahi dutena egiten ezin diegu utzi. Bizkaiko bertsolari txapelketan Aitor Etxeberriazarragak irabazi du Abadinoko finalerdia 651 kakotx 5 punturekin. Etxeberriazarragak bigarren itzulian Bermeon kantatzeko zuzeneko txartela eskuratu du. Barakaldon jokatuko den finalerdian erabakiko da ze 12 bertsolari ariko diren Bizkaiko bertsolari txapelketako finalerdien bigarren itzulian. Mikel, zu ikertzailea zara eta nola iritsi zinen 1656ko paperroietara? Gustatzen zait, dokumentu zaharretan harakau,
abizenak, toponimia, euskarazko toponimia, zuhaitz genealogikok, gustatzen zait saltsa hori. Eta dokumentu hau zehazki, gure Aitze Altzagan jaioa da, Mendiolartea baserrin, eta baserrin inguruko informazio bila, jatorrin informazio bila, ari nintzela Ordiziko Artxibo Historikon, hantxe kasualidadez topatu nuen dokumentu hau. Nortzen Juan Martínez Nazabal? Autok informazio askoik ez digu ematen, baina nahikoa da abizena, Nazabal, Zaldibin dago abizena eman zon baserrie, eta ez dakit bertako semea edo bertakoen ondorengoa izango zen. Baina igual izena baino garrantzitsua da alkatea zala. Eta gaur egungo alkateekin parekatzen badugu, garai hartan alkatea eta epai arrunta zen. Horrek ze esan nahi du, legea ezartze ze bea arduratzen zala. Bea zan legea, esateatik. Bea zan herrin ordena mantentzez arduratzen zana, jende atxilotzeko agindu ematen zona. 3 gizonezko deitu zituen deklaratzera, zein ziren 3 gizonezkoiek eta zergatik deitu zituen? Autoak bere izena abizenak ematen dizkigu eta informazio gehiagoik ez dugu. Deigarri ez da nada 3 gizonezko izatea, ez? Ez da kasualidadea noski. Hor bitxie da, alkatek 3 hauek deitzen ditunen, deitzen ditula emakume hauek baieztatzea, emakume hauek nola bizi izan dien jaungoikontzako, justizintzako eta ikusi behar izan duten herritarrentzako iraingarri edan egoera baten. Eta hor, azpimarratu nahi nuke ordena hori, ez? Jaungoikoa, justizia eta gero herritarrak. 10 emakume deitu zituzten deklaratzera edo atxilotu egin zituzten zuzenean? Ze gertatu zen emakume hoiekin? 3 gizonezko hauen baiezko edo afirmazio horren ondoren, alkatek agindu eman zon. 10 emakume hauek atxilotu eta deskuidon ihes egingo balu baten batek, bere ondasunak bahituko ditugu eta pregoi eta abandoen bidez lotxagarri utziko ditugu. Handik 2 egunera emakume guztiak preso zeuden. Atxilotu zituzten 10 emakume horiek bazekiten zergatik atxilotu zituzten? Ez, autoan ere hori garbi azaltzen do, emakume hauek kexu die preso sartzen dituztenen inorrek ez dielako esan zergatik dauden preso. Eta eskaera egiten du, ezer txarrekin ez duenez, mesedez aske uzteko edo behintzat behaien aitortzak entzuteko. Eta zertzen leporatzen zitzaiena? Leporatzen zitzaien sexu harremanak izatea ezkonduta egon gabe, ezkongabea izan da, eta haur bat edo gehiago ez den bizi izatea. Eta beraiek zer deklaratu zuten? Beraiek esaten du, inungo erruik ez dutela, kasu batzutan bortxatuk izan ziren, beste batzutan engainatuk, beste batzutan abandonatuk, edo 3 batea, herriko apaiza ere tarten dago baten. Gero deigarri da baita zenbatek behaien seme alaba bat edo gehiago galdu dituzten. Eta deklaratu ondoren, zigorren bat jaso zuten emakume hauek? Zigorrik ez, baina egun batzutara askatu zituzten, hoi bai, fiantza ordainduta eta epaiketetako gastuk ere ordainduta. Ekine, jatetxe bateko zerbitzaria zara, eta endika bezeroa. Ekine, gaur endika jatetxera etorri da eta ohartarazi diozun arren platerik pikantena eskatu dizu. Jaten hasi orduko endika malkoari ezin neutsi dabilela konturatu zara. Sartu zara arrotu eta hitz gogorka eta odola segituan jarri da borborka, tita irentsi duzu pikilloen sorta, erran dizut etzula piper bat inporta, erran dizut etzula piper bat inporta. Baniretzat izan da piper bat arrunta, gustora miazkatu
Dutta bere punta, ze ona dagon nago, ezin sinistuta. Malkotan blai naukazu emozionatuta. Malkotan blai naukazu emozionatuta. Segituan bustita, begiko ninia ausarta izateko zenuen premia. Guztia probatzeko daukazu mania, ta ez duzu ongi ulertu nere ironia, ta ez duzu ongi ulertu nere ironia. Ironiaz hitz egiten, diogu elkarri alako jatetxetan, egoten naiz sarri, gozez jarraitzen dut ta enago elbarri. Zer dugu urrengoa, nahi duzuna ekarri, zer dugu urrengoa, nahi duzuna ekarri. Azkenean lortu dozu amaitzea. Oso harro zagoz zeure buruagaz. Aitak berba eiten dau, beti juramentuz, ta gu ezten saiatu, da eskarmentuz. Amarekiko gogor, ta temperamentuz, sasoia zaneiteko, zerbait fundamentuz. Joan ginen momentuz, aldaturik tentuz, instiz bizilekuz, harremana lertuz. Baina etzan amaitugu desagertuz, baina etzan amaitugu desagertuz. Epaitegitan pasa, dot urtean dana, oba sartu baneutzo, tripan labana. Azkenean heldu da, epaia nigana, lortu dot amaitzea, gure harremana. Naiz joan ez orbana, badogu zorbana, gozatzea dana, arronago ama. Ez talako itzuliko barriz gugana, ez talako itzuliko barriz gugana.
Eki eta Julen lagunak zarete. Erabiltzen duzuen arroparen kontsumoa murriztu nahian zabiltzate. Eki, Julenek proposatu dizu oinarrizko joskuntza tailer batean izena ematea. 3 bertso 10eko txikian Eki hasita. Begirada bat botaz, daukagun mundura, ezin dugu segitu, gabiltzan modura, ez baitugu erosten behar dugun ura, beraz aukera on bat badugu joskura, gure beharretara ta gure gustura, gure beharretara ta gure gustura. Bizitza hontan modara nahi dugu igaro, eta nik joan nahi nuke pixka bat harago. Gauza aldatu behar da dut askoz nahiago. Nik baitut behar dudan, baino askoz gehiago. Nere kontzientzia urratuta dago. Nere kontzientzia urratuta dago. Guztiok urratuta, gabiltzan abarmen, ea ikasten dugun baiosi ondoren, zulo asko tapatzen ta egoten hemen, galtzak bizi berritzen, zuloa izan arren, ea mundua ere bizi berritzen den, ea mundua ere bizi berritzen den. Bernua eta bilabon, aukerak nabari, erosita erosi ari eta ari, joska eta tailerrari, jaiarrita adi, erabilpena eman nahi diotu gari, enekon birraitonan sigma makinari, enekon birraitonan sigma makinari. Burua beti dugu, hortan makinetan, eta ondoren lurra nola da benetan. Zerbait aldatzen bada lau horratzen bueltan, horratzak behar dira noski batzuetan, gure diskurtsoaren ari muturretan, gure diskurtsoaren ari muturretan. Horratza gure eskutan, dagola tarteko, kontsumismoa hor da, guaren menpeko, tabadugu garaia, gauzak aldatzeko, tailerrean izena eman taola hobeto, jasangarritasuna josten segitzeko, jasangarritasuna josten segitzeko. Mikel, eta horrelako historia bat eskuartean
jasotzean zer pentsatzen du batek? Aurreneko reakzioa izan zen, ostra, zer da hau, ez? Gaine harritu nintzen letra oso ulergarrikin idatzita zeola, 17. menden erdi nahi geha, eta, batzeren dokumentu batzuk garbi, baina ez hain garbi ere beste asko badare. Eta aurreneko gauza pentsau nuna, jendeek badaki honen berri, nik enekin ezer hontaz, eta artxibo barron alperrik dago hau zehozer idatzi eta publiko inbarra dauket, herrik jakin dezan. Eta alaitzuzuk jakintzen nuenean, ze pentsatu zenuen? Enei barruka hasten du zizkin egia esan. Azkenen nik ez neken honen berrik, eta pentsatzen dut Mikelen aurkikuntzakin jakintzala gehiago gertaera honen berri. Eta egia esan, bada izugarrizko bidegabekeria. Eta gainea, erabat itxura batea, erabat normalizatuta zeona. Eta zaldebi normalizatuta zeoneako, pentsatzet ingurune beste gertauko zala, leku bat baino gehiotan. Zaldibin, zabaldu zenean, ze reakzio sortu ziren? Gertaera hau irakurri zan. Nola 1646an ze gertatu zan, nola 10 emakumeok atxilotu zituen, eta 10 emakumeon lekukotzak gaur egungo 10 emakume desberdinak irakurri zituen bakoitzek bere lekukotza izango balitz bezala. Eta oso ekitaldi xume eta hunkigarri izan zen egia esan, eta nik uste zirkulo hortan muitu zen jendentzako oso berezia izan zela, eta batipat herrin ze gertatu zen jakitea, memoria historiko gaiteko erabat izan zela. Hemendik dei ingo nuke inguruko artxibo historikotan edo horrelako beste testigantzan batzuk egongo balie, ofiziozko auton batzuk antzeko gaiekin, injustizia gai hauekin, zabaldu eta denan eskua jartzeko, mesedez. Batzuk esaten dute emakumeen aurkako erasoak azken urtetako kontuak direla, salatzen direlako, baina honek erakusten du aspaldiko kontuak direla. Aspalditik datoz, eta egia da azkeneko urtetan gehiago azaleratzen diela, baina olako histori baten aurren ikusten dugu ez dela kontu berria, eta zapalkuntza hori beti ondala. Beti esatea igual asko da, baina zerbait oso zarra dela behintzat. Enare eta Txaber, fisioterapeutak sarie. Bajan zagozie lezino ezberdinengatik, eta azken hilabetean errehabilitazio gela berean egin dozue topo. Laster emongo dutzu helta, baina biotatik inok ez dauko lanera bueltetako gogorik. Azken hiletan mejorateko biok egin da alegina, naizta izen dogun gorputz aldean, biok geuza desbardina. Zure eskerreko hanka nire garriko marka, baina hau ja ez da mina. Nire amumak esaten balez, guk dogulan ein ezina. Gure amumak esaten balez, guk dogulan ein ezina. Lan ezinean enabil oso urte erditik aparte, baina kamilan berantz etzan da oso gustora naukate. Argi esaten diot masajista biok, zakatu zazu jotake, nire eskerranka konpondu eta eskuina apurtu arte. Nire eskerranka konpondu eta eskuina apurtu arte. Berak plana ondo pentsatu, egin daudagoaneko, ta egize ez
Santxaberren planak, itxura hain ona deko. Lehenengo zan eskerra, ta oin doble bierram, ta etxean dau hobeto, zuezinen jai ofizio izeteko, baizik paziente izeteko, zuezinen jai ofizio izeteko, baizik paziente izeteko. Masajeatzaile bat edukita, nork behar ditu diruak, naiz hasieran pasa ditudan, sekulako apuruak, apurka behar bada topatu dizkit jada, gozamenaren puntuak. Isildu pixkat lotan pasa nahi ditut azken minutuak. Isildu pixkat lotan pasa nahi ditut azken minutuak. Unai, aita eta Gorka semea, sarie. Gaur Unai, dependentzia balorazioa egiteko hitzordua eukidozu. Gizarte langilea, egunerokoan zelan moldatzen zaren galdezka ibili jatzu eta tarteka guzurrak esan deutzozuz. Semea begire eukindozu, baina ez dau ezer esan. Ontxe zagozie bulegotik urten barri. Lupa bat daukagula, ala bizi gara. Tximeleta bihurtu dadin Gorka larba, hainbeste baloratu ta hainbeste karga, gezurrik esan badutzuk argi esan ba, ta egia zeharka kontatu behar da. Ta egia zeharka kontatu behar da. Etxe barruan dena, triste dena antzu. Gero jente aurrean ze irriparre faltsu. Zure metamorfosi horretan jotasu, aztu tximeletak eta egin kasu, etxeko kexak hemen atera itzazu, etxeko kexak hemen atera itzazu. Gure harremanaia eskasa bailitzan, baina begira orain zer nola gabiltzan. Guk ere gora berak dauzkagu bizitzan, ta aitor dezadala zuk diozun gisan, dena jende aurrean baina ezin da izan. Dena jende aurrean baina ezin da izan. Naiz uler dezakedan nik zure jarrera, egia gordinari hainbeste barrera, barka zartzaroa ez da gora bera,
ta onartu ezazu egia hause da, berantz joango zarela hemendik aurrera, berantz joango zarela hemendik aurrera. Beraz egi gordinak hartu zeurekiko, naiz dena kontatzea enuen begiko, ni ere berantz noa egia da kito, naiz ta ez den oraintxe ta enaizen hilko, zaila da onartzea ez dela betiko, zaila da onartzea ez dela betiko. Eriotzari buruz dena txutxu-mutxu, pentsatze utxak sarri, ze izerdi putzu. Gezurra egin nahian ikusten zaitutzu, zer horren buruari hainbeste abusu. Ezin dizut lagundu uzten ez baduzu, ezin dizut lagundu uzten ez baduzu. Alaitz eta gertakari hau bertxotara eramatea noiz bururatu zitzaizun? Bururatu baino gehiago izan zen, 2024an, senyora Euneako bertso sorta bat itxeko enkargu, eskaera, intzian. Eta galdetu nion, zeri buruz zingoitu bertxok eta, zure kontu. Ta orduan, ez dakit, bapaten bezala etorri zitzaiten gertaera ura, bertxotan jartzeko aukera, esaten nun igual, oihartzun handigoa emateko era da, senyora Eunen jendetza biltzen da, eta han Bazkalondon danan artean kantatzea zan asmoa, eta esan nun, nik usteet aukera ona izan deikela Zaldibiko gertaera hau plazaratzeko eta zabalkuntea handigoa jasotzeko. Eta holaxe, Mikeli esan nion abertze iruitzote zitzaion, eta Mikelire ideia ona irutu zitzaion, eta hortik etorri zan. Aholkurik eskatu zenion? Ez, aholkue baino gehiago, idea ona iruitzote zitzaion, bertxotan jarri eta zabaltze hoi. Beak begionez ikusi zon da... Nola eramaten da olako gertakari bat bertxotara? Mikelek martxoan 8ko ekitaldi hartako prestatu zon egiturak launtzen zon igual gero bertxotan jartzeko ere. Ze bazan sarrera bat, gero 10 emakumezkon lekukotzak, eta gero bukaera bat, ondorio bat ez, eta historie hura irakurrita, hau nik usteet garrantzia handina emakumen lekukotzai eman diet bertxotan, ze bakoitzeko oso egoera pertsonal desberdina dauke, oso gordina, eta iruditzen zitzaiten mezizola bakoitzen egoera holaxe argi eta garbi azaltzea. Eta bukaeran nola baite azpimarratzea benetan erasotzaileek, bere aitxe papera bete zuenak, emakumeek bortxatu zituenak, oidana intzuenak, alegie delitugilek ez zila sekula epaitu. Eta epaitu ziela erasotuk eta biktima izan zienak. Azkenen, hain bidegabekeria handia da, nolabaite bertxotan islatu zedila bintzatu egoera hura. Eta bertsoak grabatuta geratu direla jakiteak, zer esan nahi duzuentzat? Poza, nahi bintzat poza handia, ematen dit bai. Azkenen, garai baten, bertso jarrik, gero kantatuz eta zabaltzen zian,
Eta bada, era polit bat, zein hautek eta Ainhoa kolako sorta bat kantatzen duen bezala, eta hor gelditzen da grabatuta jendek nahi donen entzuteko, eta lekukotza bat gehiago. Esan dezun bertso jarri horiek izaten ziren lehen garai bateko kronika azkenen, ez? Eta bertsok badauke hoi, mezu gordin eta zuzena, batez azkeneko puntu egiten ematen deuna, gordin eta zuzena, eta honek ere badauke, eta bado indarra, eta jendengan gehatuko dan, ustea dut. Laitz eta Mikel, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik eta laster arte. Eskerrik asko zuei. Eneko eta Ekine lagunak zarete. Eneko, influentziarra zara. Bizitza perfektua proiektatzen duzu zure sare sozialetan. Lagunekin geratzen zarenean aldiz oso goibel egoten zara. Ekinek proposatu dizu sareetan pausa egitea. Iruna bertso 10eko txikian Eneko hasita. Goizero bideo bat egin gabe utxik, tanik esandakoaz astintzen dut hautsik. Zuk diozu usteko nabilela goizik, naiz ta jakin ez dela, gezur txar bat baizik, soilik gezur horretan egoten naiz pozik. Eskolan etzinenez, erne eta jaio influentzerra egin, kontuen garraio. Postasun abstraktuan, zuk 11 saio lagun nauzuta entzun. Nazazu arraio, minari ere leku egin behar zaio. Baina horren beste min, ematen du penak, nik gainetik kendu nahi ditu dala denak. Ta aztertzen hasita, aukera onenak lagunak dira aldatu behar nituzkenak. Ta aurkitu nahi dudana, esaten dutena. Beraz urrun nahi nauzu, aze komeria naizta hautsi didazun, bihotzan erdia. Famatu izateak dakar miseria, erran gaizki zaudela, eman aurpegia, bizitza ez da soilik itxurakeria. Baina zapore txarra duten 1000 trago, hartu baino on batzuk hartzea nahiago. Agur ni bani joa pantailaz arago,
Han komentario ontalaik pila dago, haiek maitatzen naute, zuk baino gehiago. Baina dena izaten da faltsua eta traba, egungo gizarteak sortzen dit ikara. Bale murgildu zaitez zu pantailetara, tani urrunduko naiz hartuta patxada, denbora pasatuta damutuko zara. Azaroaren 8tik urtarrilaren 31 egingo da Xilaba bertsolari txapelketa. Lehen faseko saioak Bidarten, Domintxainen, Ainoan eta Ligin egingo dira. Bigarren fasea abenduaren 6tik abenduaren 21 egingo da Agerran, Muskildin eta Hiriburun. Urtarrilean izango dira finala aintzinekoak eta finala. Saioei buruzko informazio guztia bertsozale.eus atarian duzue eta sarrerak irubebikoitza.bertsosarrerak.eusen. 1646 izena du Alaitz Sarasolak egindako bertsosortak. Urte hartan, Zaldibiko 10 emakumek bidegabe jasandako epaiketari buruzko bertsioak dira. Ainoa Sarasoa eta Inautagirre kantuan eta Manes Pagolak musikatuta. Gozatu! Urteko garagarrila, Zaldibinda eta seinalatuan nahi seinalatuak mila. Juan Martínez alkate jauna inorre paitzen abila, bekatu saian hasi zango zan ama ezkonga bebila. Detu zituen gizonezkoak hirurak, zalaz ezaten zein emakumek zunalako delitu bat. Baltzen eskarik ezkondu gabe hautsi zituen ahurak, erruki gabe bota zituzten 10 izen deiturak. 10 preso sartu zituzten baliartu ere gaiztotzak, zergatik jakin gabe nozituz espetxearen morrontzak. Juramentura derrigortuta arauak ziren zorrotzak, ta banan egin zituzten eskatutako aitortzak. Etxean zer
zardatzean egiten duen alanik, lendabiziko alaba eta gero semea izanik. Zinkune gitar Pedro zenduzan eskongai segitzen dednik, eta ez daukat beste inorekin haragizko harremanik. Etxeko Andretan ekazari naiz ni Maria Bartzelona, nerekin Martin Etxeberria ezkontzekotan zegona. Hori aginduta bera da aurdun utzi ninduen gizona, ordutik badet esposatuko nauen esperantza ona. Maria Arroiz naiz zardatzean aritua jaita aste, itxasondoko Juan Iturriotzek behartu ninduen gazte. Itza eman da noskin erekin ezkonduko zela laiste, baina Mariana urkia zuen handi gutxira emazte. Nirekin dauden numen naita dargintzan Otar Esteban, Maria Juaniz naiz ibizidena Alamuzko egoeran. Beste alaba bat det Martinekin izandako ibileran, kendu egin zidan eta ez dakit berriz ikusiko dedan. Fernando Soro jaunan eskameni naiz Maria Bautista, gogoz kontrako harremanetan sufritu nuen ez pixka. Handik iesi aurra erditu nuen osasun gutxizta, besoetan hiltzitzaidanetik bizi naiz bainan erdizka. Jardatzeko langilea naiz Mariana Mendiola, biseme eta alaba azten ari naiz ez dakit nola. Martin Loinazek maizen gainatu nau gezurra dariola, ni sartu naute kartzelan bainan ark merezi du kaiola. Zirenak horra amarte estigantza, garai hartako emakumeen bizimodu bortitzlatza. Bostegunera aske uzteko ordaindu zuten fidantza, herriak haiek seinalatuaz luzatzen zuen behatza. Aipatu diren gizonak etxekale zein elizan, andrak zapaldu eta umeak zaindu gabeak bizitzan, bortxatzaileak iruzurtiak gizarte